Aurten, emakumeen mundu martxako 5. nazioarteko ekintzia ingo. Il s'agit d'une action qui a lieu tous les 5 ans dans le monde. Urriaren 17an hasi genuen ekimena Irun Hendaiako mugan. Eta martxoaren 6an emango diogu bukaera bertan. Queremos visibilizar e denunciar o poder corporativo das transnacionais e a gestão racista e colonial das fronteiras e das políticas migratórias. Nous invitons à identifier les privilèges sur lesquels repose le bien-être en Europe. Baita logika horren baitan, ze paper eta zer ardura dugun hausnartzera eta eztabaidatzera ere. Hemos elaborado un dossier y otros materiales formativos para trabajar estos 3 temas en los pueblos. Baliabide guztiak eskuragarri daude webgunean. irubebikoitza.emakumeenmundumartxa.eus. Utilizaremos como símbolos puentes y pañuelos. Herri bakoitzak zapi bat sortu eta 20tik 27 bitartean zapia zuen herrian jasotzeko proposamena ere egiten dugu. Martxoan, Irun Hendaia zubia aldarrikapenez jantzi dezagun. Zubien gainetik, Mugarik ez! Transnazionalik ez!